Jardunaldi egin genuen Usurbilen, eta zan Tomas Zumalakarregi eta bere garaia. Ez du bakarrik itziten Zumalakarregitaz baizik, eta bere garai hortan, zertzion lehen oipatu duena, foruak, eta orduan, lau ponentzi egin ditun, eta ponentzi bazan bere persona bea, bere ibilbidea, eta hori idatzi zuen Fernando Sánchez Aranazek bai. Gero, Mikel Solorenenek beak aurkitu joan dokumento batzuk, eta hortaz itzen zuen simbolo identidad, Zumalakarregitaz eta egoera hartaz bai. Gero, Patxi Zazaoletak idatzi zuen komunalak, eta herri lurrak, zati oso importantia da jakitia, gara hartan de baserretarrake zerbaitetik altxazian karlistakin. Herri lurra zauden, eta herri lurroik privatizatu ingo zian, eta arriskua zion, dana egoera aldatzeko, eta ala sortatu zen. Eta gero bestia euskera. Euskera ez da galdu hemen aizia joulako, eta ez euskarare junda txikitzen, ikustea egoera gara hartan, zenbat biztanleritik ze populazioan ze uneko euskalduna zen, ikearri nabarmen, gora. Eta hoi dia lau ponentzik, kio atzalian eztabaidatu zen, eztabaida ez du hemen jarri, zatik oso zaila zen, luzia zen, da etzian hartu. Baina bai, aipamen batzu daude Xabier Urujok idatzi du garai hortako irakurketa bat indu, eta gero Asisko Urmenetak egin du bere irakurketa bat. Azkenean, ondo atea zen, eta erabakien duen liburu atatzea, eta hau da liburua, hauxe. Navarraldeka eta du, bere editorialekin da hauxe.